Kaixo, ongi etorria. Orain ikusiko dugu nola egiten den kubo hau, bi bider bikoa. Ditugu lau erpin goikoak eta lau erpin bekoak. Horregatik hau egitea desente erresagoa da beste hau baino. Honek ditu 7 pauso egiteko eta hau egiteko bakarrik 3. Eta 3 eginda osatuko dugu kubo hau. Jakin behar duzue egingo dugula honen bigarren pausoa eta 7. pausoa. Eta nik erakutsiko dizuedan beste algoritmo bat. Eta horrekin osatzen dugu. Orduan, lehenengo zer egin beharko dugu? Nahastu ezta? Nahastutzea eta oso erresa da. Orduan, guk erabaki behar dugu goiko aurpegia zen izango den. Nik hau hemen jarri dut, gogoratzeko koloreak, ez paseate gogoratzen edo. Orduan, zer egingo dugu? Pentsatuko dugu goiko aurpegia izango dela, adibidez, txuria. Hemen txuri bat dugu. Orduan, goatu zaitezte. Txurian azpian zer zegoen? Horia. Orduan, hasiko gera. Lehenengo gauza, jakin behar duzue, igotzeko, hemen txuria jartzeko, jarri behar dugula, hemen bale badago txuria. Orduan, hemen bale badago txuria, oso erraiz igotzen dugu. Bale badago behan, lehenengo ekarri beharko dugu, alde hontara. Gero, igotzeko. Beste bide motzagoak ere badaude, baina hasieran bentsat, modu hau izango da, gehiagik pentsatu gabe egiteko. Orduan, has gaitezen. Esan dugu, hemen dagola, txuria, hau igo dezakegu. Ikusi behar dugu ze kolore ditun. Laranja eta urdina. Orduan, ikusten duzun bezala, hemen dago urdina eta gorria. Orduan, hau hemengoa da, urdina delako. Ikusten duzute hemen. Orduan, jartzen dugu bere erpinaren azpian, beti azpian jarri behar delako, eta bete egiten dena da, txuria atzeatu, hemen bali badago ara eraman, hemen bali badago ara eraman. Orduan, zengo dugu, eraman araka. Eramaten dugu ara, ekartzen dugu, eta igo. Eta ja badugu, ikusten duzu? Bueno, ondo, gelditu zaigu hau, igotzeko moduan, gorriarekin dago, eta berdea ikusten, gorria eta berdea. Orduan, hemen ez da, hemen dago gorria. Orduan, gorria eta gero berdea dator, hemen ikusten duzu, gorria eta gero berdea. Orduan, jarriko dugu, erpinan azpian, hau, honeigo behar delako. Ikusten zuen noa gelditzen zegoen, ezta? Bi gorriak. Orduan, zer egin behar dugu? Txuria atzea eraman. Ekarri eta igo. Orduan ingo dugu, atzea eraman, ekarri eta igo. Eta ja baditu 3. Eta behitu, ze ondo, hau hemen gelditu zaigu. Orduan, berdin ingo dugu. Ingo duguna izango da, jarri erpinaren azpian, hau hemengoa da. Hemen gelditzen zaigu bakarrik. Orduan, hau nola egiten da? Egiten dena da, atzea eraman, kasontan hau, atzea eraman, ekarri eta igo. Horan, goiko piso egina dago. Horan, goiko piso egin da ondoren, hasi barko nuke beko egiten. Ego dudana izango da, beste gauza bat, zuak egiteko, zezegu azpian gelditu. Horan, azpian baldin badago, zer egiten da, adibidez hemen azpian dugu. Urdina gorriarekin. Horan, urdina hemen dago, eta jartzen badugu azpian, bere parean, ikusten duzen bezala, ez dugu handik ondo kokatuta, ze ez dago bi hauetan. Hau nola ekartzen da lehenengo pisura? Egiten da erauntara. Atzeatzen da, albo bat ekartzen da, adibidez hau, eta igo. Eta hemen prestatua dago igotzeko. Ikusi duzu ezta? Horan, nik jartzen horrela, urdina-urdinarekin, eta egiten da atzeatu, Atzeatu, ekarri eta igo. Eta ja lortu dut. Horan, beste hau, berdin, ezta? Goatzezat, ezta? Hau jarri parean, hau bengoa delako, atzeatu, ekarri eta igo. Horan, lauak baditugu. Horan, laua dugunean, honei ematen dugu buelta. Hau zen, bigarren pausua egiten genduna hemen. Horan, 7. pausua, honentzako bigarrena, nola egiten da? Buelta ematen diogu, eta bi hauek ditugu, falta zaigu jartzeko, hau eta hau. Goazen baldin bazate egiten da erauntara. Jartzen du eskubian hemen, eta hemen baldin badago ematen dia 4 pauso, eta hemen baldin badago ematen dia 8 pauso. Orduan, egiten da beti berdina, goatu zetezte, egiten da. Jetxi ezkerrera, igo eskubira. Jetxi ezkerrera, igo eskubira. Lortu dugu. Ez kasuik egin hemengo kolorea, Important zaiguna da, goikoa horia izatea. Mugitzen dugu, 1, 2,
hauen mugitu gabe, noski, eta horren hauen lortu behar dugu igotzea. Aurrean dagoelako 8 pauso eman barko ditugu, ez lau, hemen dagoenean erresagoa da. Horren hasiko gera, Jetxi ezkerrera, igo eskubira. Jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira, jetxi ezkerrera, igo eskubira. Bueno, ikusten dezuen bezala, ja bi horiak hilo ditugu, da horia da. Hemen dena txuria da eta pixu bat egina da. Falta zegoena da osatzea. Hau egiten degunean 3 aukera daude. Edo osatuta gelditzen da, edo aurpegi bat atatzen zegoen bezala, aurpegi bat, edo aurpegirik ez zaigu ateatzen. Orduan, kasu honetan atatzeko aurpegi bat. Zer egiten da? Prozedura hau da. Hemen jarriko dizuet. Hemen azaltzen den bezala, eta jartzen du. Honek esan du atzekoa, atzekoa deitzen jogu honi, atzekoari. Ezkerrekoa hau da, eta aurrekoa da. Horran dugu, aurrekoa, ezkerrekoa, atzekoa. Beti horia gora begira dugula. Eta aurrea begira gure aurpegia osatuta dagoena. Orduan hemen jartzen du bezala. Zein behar da? Ezkerrekoa, igo. Atzekoa, erlojoa bezala. Ezkerrekoa igo berriro. Aurrekoa, bi. Bat, bi. Ezkerrekoa, jetxi. Atzekoa, eskubira. Ezkerrekoa, igo. Aurrekoa, bi. Bat, bi. Eta orain, ezkerrekoa, bi. Bat, bi. Eta orain, osatzeko, zein behar dugu? Enkajatu ez da. Eta orain, osatuta dugu, ikusten dezuen bezala. Bueno, ze gertatzen da, lau aurpegiak gaizki baldin baditugu. Nahastu dut berriro, ikusten dezuen bezala, ez dut aurpegirik lortu. Denak desberdinak dira, ez da? Orduan, kasu horretan, zer egin behar dugu? Prozedura hau, edo algoritmo hau, bi aldiz errepikatu behar dugu. Orduan, edozen hartzen dugu, berdin da, hau edo hau. Berdin da berdea, gorria, edozen hartzen dugu. Orduan, goazen pentsatzea berdea hartzen dudala, gogoa sartzen zitelako. Eta orduan, prozedura jarraitu behar dugu, ikusten duzuen bezala, jarriko tor. Ezkerra igo, horreiten dut. Ezkerra igo, atzeko eskubia, ezkerra igo, aurreko bat, bi. Orain, ezkerra jetxi, atzekoa erlojuan kontra, ezkerrekoa igo, aurrekoa bi, eta ezkerrekoa bat, bi. Ikusten duzuen bezala, bekoak berdin jarraitzen du, goikoa lauak horia dira, baina aurpegi bat geldituko zaigu osorik, berdea. Horran, lortu dugu bat osatua. Horran, hau izan da, bigarren pausa, berriro egin behar dugu, baina hau gure aurrean jarrita. Ez horrela, zebesela desegingo litzake atzekoa. Horran, jartzen dugu aurrea begira, eta egiten dugu berriro algoritmo hau. Nahiko erresa atatzen zego, eskuak bakarrik joaten dira praktikatuta pixka, nahi gabe, ni poliki hau egingo dut, zuek lasaiago ikusteko. Horran, ezkerrekoa gora, atzekoa eskubira, erlojoaren zentzura. Ezkerrekoa berriro gora, aurrekoa bi, bat, bi. Ezkerrekoa jetxi. Atzekoa erlojoaren kontra. Oan ezkerrekoa ego, aurrekoa bi, bat, bi, eta azkena da ezkerrekoa bi, bat, bi. Eta orain jarri behar dugu bere lekuan. Eta atazegu osorik berriro. Zuentzako hau izan bada lehenengo kuboa, bai da pixka bat zaila. 7 pauso ditulako eta korapilotxua da hasiera batean. Gero ikasten dezutenean neko horrez egiten da. Hau seguraski, hau lehendik egin badezute, seguraski hau ordu erdi batean gehienez ikasi dezuela, ezta? Ez dulako inungo problemarik. Hau dominatzen badezute, hau momentu batean ikasten da. Beste bat arte, agur.